Amerikako Estatu Batuetan Kamala Harris hautagai demokratak onartu du jada Donald Trump hautagai errepublikanoaren garaipena azaroaren 5ean jasotako presidente hauteskundeetan. Bozka gauean bere jarraitzaileen aurrean hitz egin ez bazuen ere, atzo agerraldia egin zuen Harrisek eta Trump zoriondu ez ezik, botere aldaketa baketsua izango dela ere azpimarratu zuen. Gainera, herrialdera argia ere bueltatuko dela ziurtatu zuen Joe Bidenen gobernuan presidente orde gisa aritu den Harrisek. A fundamental principle of American democracy is that when we lose an election, we accept the results. That principle, as much as any other, distinguishes democracy from monarchy or tyranny. But we must accept the results of this election. Nafarroako foru gobernuak administrazio publikoan sartzeko merezimenduak arautzen dituen foru dekretu berria onartu du Nafarroko Kontseiluaren aldeko irizpena jasota. Arau berriaren arabera eremu euskaldunean bakarrik baloratuko da euskara eta eremu mistoan herritarrekiko arreta mailaren arabera hartuko da kontuan. Irizpide gisa ezarri da euskararen eta Europar Batasuneko lan hizkuntzen ezagutzaren baremazioa oposizio deialdi bakoitzean zehaztuko dela lanpostu bakoitzean behar espezifikoak aztertuta. Enekoatxa, Oiana, Azkorbe, Beitia, Bengo, Lutxoegia, Albina, Astardas, Ana Goitia, Itziar, Ituño, Roberto Moso, Zibela Untxain, Esti Urresola eta Mikel Urrutikoetxea dira aurtengo Euskaraldiko enbaxadoreak. Borondatez ariko dira Euskaraldiaren berri ematen eta ekimenean parte hartzera gonbidatzen. Jaio aurretik hiltzen ari dira Arabako Mastiak sor marka sortzeko proiektua. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak bere egin du Errioxa jatorri zenaren Kontseilu Arautzailearen helegitea eta atzera bota du Arabako Errioxan ardo marka propio bat eratzeari Eusko Jaurlaritzak emandako baimena. Arratsaldeon guztioi, Eusko Jaurlaritzako sailburuak 2025ko aurrekontuen xehetasunak plazaratzen dihardute Gasteizko Legebiltzarrean. Atzo Alberto Martínez Osasun sailburuaren txanda izan zen eta Osakidetzari dagokionez Martínezek inbertsio ekonomikoa ez dela falta adierazi zuen medikuak baizik. Tenemos presupuesto, lo que no tenemos son médicos. Nos faltan profesionales y ese es el problema para poder resolver todos los problemas que queremos resolver en salud. Bilbon atzo atxuriko bizilagunek euren babesa erakutsi nahi izan zieten Voxen aurka protesta egin izanagatik auziperatutako 9 pertsonei. Alderdi ultraeskuindarrak hauteskunde ekitaldi bat egin zuen auzoan 2019an eta hainbat herritar ekimen horren kontra agertu ziren. Asteazkenean Bilboko atxuriko auzokideek 2019an Vox alderdiaren hauteskunde ekitaldi baten aurka protesta egitegatik auzipetutako 9 lagunei elkartasuna helarazi diete. Elkartaratzean hauen absoluzioa eskatu dute auzokideek. Gertakariak 2019ko azaroaren 6an gertatu ziren, Voxen hauteskunde ekitaldi baten aurkako protestan. Ertzainak polizia lerro sendoa ezarri zuen liskarrak areagotuz. 9 pertsona identifikatu eta salatu zituen ertzainak. Besteak beste, oztopatzea, erresistentzia, mehatxuak, gorroto delitua eta agintaritzari eraso egitea egotzita. Orain 5 urte beranduago, azaroaren 18, 19 eta 20an epaituak izango dira 9 hauek.
Fiskaltzak akusatuentzat 9 eta 14 hilabete arteko espetxe zigorrak eskatu dituen bitartean, eskuin muturreko alderdiak akusazio partikular gisa aurkeztu eta 4 zein 8 urte arteko kartzel zigorrak eskatu ditu. Kontzentrazioa Bilboko Gizakunde plazan burutu da, 100 herritarrek barailak eraman dituztelarik protesta gisa. Babes plataformak eta manifestariek ustezko muntai poliziala salatu eta mozal legea aplikatzea kritikatu dute. Haien ustetan, errugabetasun presuntzioaren gainetik poliziaren bertsioari lehentasuna emateagatik. Manifestarien esanetan, fasismoren aurka egitea eta eskubideak defendatzea ez bailitzateke delitua izan behar. Nafarroan administrazio publikoan lan egiteko hizkuntza ezagutza nola baloratu behar den ezagutzen duen merezimenduen dekretua onartu du Foru Gobernuak. Zenbait erakundek Euskalgintzaren Kontseilua kasu araudia euskarafoboa dela salatu dute. Nafarroko Foru Gobernuak hizkuntzen balorazio arautzen duen merezimenduen dekretua onartu du Nafarroko Kontseiluaren aldeko irizpena jaso ondoren. Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusiak Nafarroko administrazio publikoetan lanpostuak eskuratu eta betetzeko merezimendui buruz 2017an onartutako dekretua baliogabetu eta 5 urtera Foru Gobernuak argi berdea eman dio araudi berriari. Besteak beste, administraziorako sarbidean euskararen eta Europar Batasuneko lanhizkuntzen, ingelesa, frantsesa eta alemana ezagutzearen balorazioa ezartzen duena. Dekretuak ez du jasotzen euskara merezimendu gisa baloratu behar den lanpostuen zerrenda. Dekretu honen arabera, eremu euskaldunean bakarrik baloratuko da euskara. Aukera ematen du hizkuntza horren ezagutza eremu mistora zabaltzeko, baina ez modu orokorrean, baizik eta lanpostuarekin eta bere ezaugarri espezifikoekin zerikusia duenean. Horretarako, deialdi bakoitzean, balorazio individualizatu egin beharko da. Eremu ez euskaldunean, ordea ez da euskara baloratuko. Honen ondorioz, Euskalgintzaren Kontseiluak, hizkuntza eskubideen behatokiak eta zenbait sindikatuk dekretua atzera pauso bat dela adierazi dute eta gogor kritikatu dute. Gobernuaren jarrera eta estrategia atzerakoia dela adierazi dute. Kontseiluak esan duenez, orain arte, legeak ezarritako eremu ez euskaldunean, euskararen ezagutza baloratu ahal izan da lanpostu batzuetarako. Dekretu berriarekin berriz hori ere ezabatu da eta Nafarroan ofizialak ero berezkoak ez ziren atzeriko hizkuntzak baloratu ahal izan dira. Gehitu dutenez, eremu euskaldunean bertan ere, dekretu honek epaitegietan baliogabetu ez ziren neurriak baino atzerakoiagoak ezartzen ditu. Kontseiluarentzat atzera pauso onartezina da, eta gobernuaren jarrera euskarafobo atzerakoi eta erreakzionarioaren baitan kokatzen du erabaki hau. Era berean nabarmendu du parametroak aldatzeko garaia dela. Hala, euskararen ofizialtasuna Nafarroa osora zabalduko duen euskararen lege berri bat aldarrikatu dute. Euskal Autonomia Erkidegoan Eusko Jaurlaritzak larrialdiei aurre egiteko inbertsioa handitzea proposatu du eta momentuotan indarrean dagoen plana berrikusiko dela ere adierazi du. Erabakia Valentzian denboraleak sortutako uholde eta hondamendiaren ostean hartu da. Valentzian gertatutakoak lehen lerrora dakarkigu segurtasun sailean 2025erako dugun eginkizun garrantzitsuenetako bat, eta horrela dago jasota aurrekontuan. Euskadiko segurtasun publikoaren plan nagusia aztertzea eta datozen urteetarako oinarri berriak jartzea. Segurtasun plan horretan garrantzi berezia emango diogu larrialdien eta meteorologiaren arloari. 2016an legebiltzar honek onartutako larrialdiak kudeatzeko legea dugu oinarri. Indarrean dauden lege, arau eta protokoloak aztertuko ditugu, azken gertakizunen harira, larrialdiei erantzuteko prozedurak behar bezala antolatuta dauzkagula bermatzeko. Ez gaude zorigaitzetik libre. Beti gertaliteke ez beharren bat. Gurean ere gertatu izan dira. Beraz, ahalegin guztia egingo dugu prest egoteko, alertak eta erantzunak behar bezala aktibatzeko, zerbait gertatu ezkero kalteak ahalik eta txikienak izan daitezen.
Arabako mendiak aske plataformak Laminoriako proiektu eolikoa gaitzetsi du, baita bertan bera uzteko eskatu ere. Taldearen esanetan, ingurunean eragin negatiboa izango luke energia egitasmonek. Arabako mendiak aske plataformak Laminoriako parke eolikoaren proiektua bertan behera uzteko eskatu du, ingurune naturalean eragin negatiboa duela salatuz. Adierazpena Arabako Foru Aldundiako ingurumen iraunkortasuneko eta natura ondareko zerbitzuek egindako txosten batean oinarritzen da, eta proiektuak ingurunean izan ditzakeen ondorio negatiboak nabarmentzen ditu. Hau ez ezik, plataformak Azazetako zentral eolikoaren proiektua gelditzea eskatzen du ere bai. Parke hau Laminoriako proiektutik 2,4 kilometrotara baino ez dago, eta biodibertsitateari, paisaiaren kalitateari eta habitaten arteko loturari eragin liezaieke. Arabako mendiak askek, Arabako mendialdearen eta Arabako lautadaren arteko eremuaren garrantzi ekologikoa nabarmentzen du. Natura 2000 sarean arriskuan dauden eta babestuta dauden animali zein landare espezien etxea baita. Hala nola, boneliren arranoa eta ugatza. Txostenaren arabera, azpiegitura horiek instalatzeak ekosistema horietan eragin itzulezina izango luke. Plataformak bere aldetik Aixendar enpresari Azazetako eta Laminoriako proiektu eolikoak estrategikoki zatitzea leporatu dio. Besteak beste 16 aerosorgailuko parke bakar bati legozkiokeen ingurumen araudiak ez betetzea. Plataformak Gasteizko Legebiltzarra eta Eusko Jaurlaritza ere kritikatu ditu. Beren ustez, enpresa elektrikoek ingurumena eta lurraldea babesteko dituzten interesen alde egiteagatik. Hezkuntzan, Zangozako ikastolak Nafarroa oinez urtearen balorazio positiboa egin du. Auzolana azpimarratu du eta eskerrak eman dizkie boluntario guztiei. Atarrabiako Paz de Ziganda ikastolak du orain 2025ko oineza prestatzeko ardura. Buruz bihotzez oinez leloa aurkeztu du, baita irudia ere, buru deseraiki bat, non begi bat, sudur bat eta aho bat antzematen diren bihotz bat erdian duela. Nafarroan ere hezkuntza publikoko sindikatuek agerraldia egin dute gaur goizean parlamentuan, bertan izan da Irune Rejano. Irakaskuntza publikoko sindikatuak parlamentuaren aurrean batu dira parlamentuan izango den osoko bilkuran Nafarroako 2025ko aurrekontuetan sare publikoko irakasleen aldarrikapenak ezartzeko beharrezkoak izango diren diru partidak gehitzea eskatzeko. Datorren astelenean, bigarren greba eguneko lehenengo bilera izanen dute hezkuntza departamentuarekin eta argi utzi dute proposamen zehatzak behar dituztela. Horrela ez izatekotan ez dute deusestatzen mobilizazioekin jarraitzea. Irakaskuntza publikoko sindikatuak Nafarroako parlamentuaren aitzinean elkartu dira. Parlamentuan izango den osoko bilkuran, Nafarroako 2025ko aurrekontuetan sare publikoko irakasleen aldarrikapenak ezartzeko beharrezkoak izango diren diru partidak gehitzea eskatzeko. Nafarroako gobernuak eta EH Bilduk urriaren 29an 2025ko aurrekontuen akordioa onartu zuten eta sindikatuek adierazi dutenez, akordioan ez dira haien eskaerak islatzen. Ez dituztela irakasleen aldarrikapenak oraindik aintzat hartu, eta badakigu naia egonezkero oraindik ere kreditu zabalpenen bidez aukera badagola sartzeko, ez? Argi dagoena da, bi greba deialdi egon direla, biak oso arrakastatsuak izan direla, eta ezin dutela beste alde batera begiratu. Datorren astelenean, bigarren greba osteko lehenengo bilera izanen dute hezkuntza departamentuarekin. Eta argi utzi dute proposamen zehatzak behar dituztela. Bai, guk beti argi utzi izan dugu ez dugula dena gaurko nahi edo biharko nahi. Ez dago nahi duguna negoziazio prozesu bat hasi eta konpromisoak egotea. Lehentasunezkoa izango litzateke batez ere ratioen jaitsiera etapa guztietan ematea, eta gero baita ere soldaten igoeran ere zerbait egotea. Azkenean gero karga gainzama murrizteko eta horrek ez du diru kosturik. Orduan, lehentasunezkoa nik uste batez ere ration jaitsiera izango zera, horrek bai gainzama murriztuko lukela automatikoki. Horrela ez izatekotan, ez dute deusestatzen mobilizazioekin jarraitzea. Hilaren 11ko bilerara kezkati doaz, eta esan dutenez, hezkuntza departamentuari arduraz jokatzea eskatu diote.
Arabako eta Bizkaiko anbulantzia zerbitzuaren kontratua azaroaren 30ean etengo dute Eusko Jaurlaritzak eta Lapao enpresak, baina hango langileek ez dute oraindik kobratu urriko soldata, ez da udako aparteko soldataren 75 ere. Lab sindikatuak salatu duenez, Lapao enpresak Osakidetzak azpikontratatutako anbulantzia zerbitzuak Araba eta Bizkaiko kontratuak utziko dituela iragarri eta gero langileen soldaten ez ordaintzeak metatzen jarraitzen ditu. Hortaz gain, enpresak langileak ez jakintasunean dituela adierazi dute. Enpresak gaur egun ez ditu bilerek egin nahi. Ez daude bilerak, ez dago organizaziorik, ez dakigu zer gertatuko den, noiz gertatuko den. Heltzen den informazio guztia komunikabidetik heltzen ari da. Jaurlaritzak anbulantzia enpresaren irteera ordenatua zorrigabeko prozesua izango zela adierazi zuen arren, sindikatuak salatu du anbulantzietako langileek ez dutela urriko nomina jaso, ez da udako aparteko ordainsariaren gehiena ere. Honi urrengo ordainen langileekiko kezkak gehitzen zaizkio. Gainera, lan baldintza okerrak salatu dituzte lan material zein formakuntza aldetik. Material falta daukagu. Ambulantziak oso mermatuak daude ere, bai gurpilak, bai kolpeekin, bai errebisioak egin barik, organizazio eta programazio falta edo esker dago bat ere. Atzo biela iziguten mezu bat ere esanez, datorren asteko formazioa bertan bera uzten zutela, hau da, aurtengo formazioa ere 6 formazio kibarriko benituen eta bat egin dugu urte osoan. Sindikatuak zerbitzuaren egiturazko arazoa dela adierazi du behin eta berriz. Zerbitzu duin bat eskaini ahal izateko publifikazioa beharrezkoa dela aldarrikatuz. Publikoa izanez, azkenean kontrola handiago izango da, dirua eta ordenketak langileri ere etorriko da Osakidetza edo emergentzia sailetik. Ez ditugu ikusi uteko langileak kobratu barik. Pentsa ezina da hori gertatzea, edo medikuak edo erizainak. Zergatik gure egoera hau da, zergatik bai ikusten da normala gure egoera hau. Ez gara bakarrik zenbakiak, ez gara bakarrik teknikariak, pertsona gea. Labek egoera honi aurre egiteko Jaurlaritzako osasun sailari egindako biltzeko eskariaren aurrean ez du oraindik erantzunik jaso. Osasun ituna adosteko bileran Alberto Martínez osasun sailburuak Lapauren arazoa konpontzerako bidean zeudela adierazi zuen arren. Nafarroan gune tentsionatu izendatutako eremuetan Foru Gobernuko Ogasun Sailak errendimenduaren gaineko 50% kenkaria aplikatzea proposatu du alokairua bultzatzeko asmoz. Zerga neurrien inguruko foru lege proiektuan islatu dute plan hau. Con esta medida se trata de favorecer el arrendamiento de vivienda permanente, especialmente la situada en zonas de mercado residencial tensionado, frente a los arrendamientos turísticos de temporada o por habitaciones, con incentivos que pueden llegar hasta el 90% de reducción del rendimiento neto. Lan arloan, emakumeen lidergoa Euskal Autonomia Erkidegoko sindikatuetan eta sindikatuen bitartez bideratzaileak oztopoak eta erronkak ikerketa aurkeztu zuten atzo Emakunderen Gasteizko egoitzan. Azterlanaren arabera handitu egin da azken urteetan emakumeek sindikatuetan duten parte hartzea eta dagoeneko izan du bere emaitza lan munduan. Hala ere, emakumezkoak oraindik sindikatuetako kideen 51% dira.
Egin duzuen lan honetan argi geratzen den ideia bada, emakumeak erabakiguneetan egotearen eragina positiboa dela gizartearentzat. Ez bakarrik justizia sozialagatik, baizik eta erakunde edo kasu honetan sindikatuetako eraginkortasunerako baita ere. Berdintasuna, berrikuntza, kalitate, kudeak eta aurreratua eta etengabeko hobekuntzako elementu bat ere badela. Emakume gehiago behar ditugu beraz, erabakiguneetan. Baina ondo dakigu oraindik ere emakumeek zailtasun asko dituztela hauetara heltzeko. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak arrazoia eman dio Errioxako jatorri izendapenari, horrek Arabako mahastiak izenpean ardoa saltzeko aldi baterako baimenaren kontra aurkeztutako helegitean. Hala iragarri du Errioxa izendapenaren kontseilu arautzaileak eta azaldu du bihar ostirala emango duela epaiaren berri ohar baten bidez. Aurreratu duenez ordea Euskal Auzitegiak ontzat jo du Arabako mahastiak izendapena babestu eta inskribatzearen kontra aurkeztutako helegitea. Ameriketako Estatu Batuetan presidente hauteskundeetarako ajea oraindik nabarmen sumatzen da. Atzo bozka egunaren biharamunean Kamala Harris hautagai demokratak hauteskunde gauean egin ez zuen agerraldia gauzatu zuen, bertan bere porrota eta Donald Trumpen garaipena onartu zituen. Horrez gain, orain arte presidente orde izan den Harrisek botere aldaketa baketsua izango dela baieztatu zuen. The principle of American democracy is that when we lose an election, we accept the results. That principle, as much as any other, distinguishes democracy from monarchy or tyranny. But we must accept the results of this election. Espainiako Auzitegi Konstituzionalak guraso bakarreko familiei haurren jaiotzagatik 26 asteko baimena bermatzeko eskubidea berretsi du. Familia nukleo hauetako jaioberriek bi gurasoz osaturikoetako txikien behar eta eskubide berberak dituztela azpimarratu du Auzitegiak eta beraz zaintza denboraldi berdina izateko aukera behar luketela. Alemanian Olaf Scholz kantzillerrak Christian Lindner finantza ministroa kargua betu du. Scholzen arabera Lindnerrek ez omen du borondaterik erakutsi euren proposamenetarako bat bera ere ez hartzeko eta horren bestez gobernutik kanporatzea erabaki du. 2021ko hauteskunden ondoren bihurtu zen kantziller Scholz eta 3 alderdiz osaturiko gobernu bat eratu zuen, bera parte den alderdi sozialdemokrata, alderdi berdea eta Lindner kide den alderdi demokratiko librea liberal
legalena alegia. Scholzek konfiantza mozio bat aurkeztuko du datorren urtarrilaren 15ean. Euskal Herrira buelta, laugarren Euskaraldia 2025ko maiatzaren 15-etik 25-era egingo dute, baina errotarria abian da jadanik eta Euskal Herriko azken bazterretaraino iritsiko den uinaren lehen motorra izendatuta dago. Euskaraldiaren nazio mailako 11koa, hainbat arlotan ezagun eta erreferentzia bilakatu diren 11 lagunek osatua. 2025ko maiatzaren 15-etik 25-era egingo den Euskaraldiko 11koa aurkeztu dute gaur Bilboko Bidebarri eta Kulturgunean. Komunikazioa, kirola, musika edo sukaldaritza bezalako esparruetan aritzagatik ezagunak diren Euskal Herriko txoko guztietako herritarrekin osatu dute Euskaraldiaren enbasadore taldea. Inoren ordezkari izan gabe modu pertsonalean eta borondatez arituko dira. Talde anitza osatu dute guztien artean. Ikusten duzuen bezala, Euskal Herri mailan erreferenteak diren pertsonak dira. Eta aniztasuna irudikatzen dute genero, adin, lurralde eta aritzeko esparruei dagokionez. Baina badute ere zerbait komunean. Euskaraldian belarriprest edo ahobizi izatea erabaki dute. Maiatzean, beraz, 11 egunez, txapa jantzi eta bakoitzak bere erronkari eutxiko dio. Euskaraldiak sortzen duen mugimenduaren konplize izango dira 11 pertsona horiek, izan ere ariketan parte hartzeaz gain, euren inguruko jendeari Euskaraldiaren berri emango diete. Nire kasuan gutxienez, nahi duena da modu kontzientean nire burua behartzea, Euskara erabiltzera, nire egunerokotasunean erabiltzen dute Euskara, familian, lanean eta bar, baina gehien bat nabaritzen duena da aisialdian, lagunekin, kalean, tabernetara joaten garenean, edo dendetara joaten garenean edo nalakoa, erderara jotzen dudala, edo dugula, edo, nire kasuan jotzen dudala, ez? Eta, egun hauetan, maiatzen, baina ziberko garaia ere, ez? Egunero egin barko dugu, modu konstientean ez lehenengo pausu hori euskaraz eman, eta hori izango da pixka bat nire erronka. Eta ez dela bakarrik behar bat dagoela, baizik eta erantzun bat badagoela ere, hori ere oso hunkigarria da. Eta arabar bezala, emakume eta zinmagile industria batean non minoria, emakume euskaldun arabarra, minoria asko ere biltzen duen pertsona izan da ere, arrotasun handia horrelako ekimen batean enbasadore bezala gonbidapena jaso izanagatik, ez? Euskaraldiaren bidez, hizkuntza portaerak normalizatu nahi direla azpimarratu dute aurkezpenean. Euskaraldiaren bidez, hizkuntza portaera batzuk normalizatu nahi ditugu. Arau sozial bihurtu. Baina portaera simpleak diruditen arren, oraindik ez daude jendartean errotuta. Eta horren bilagoaz Euskaraldiarekin. Lehen hitza euskaraz egiteaz eta euskaldunen artean, elkarrizketak euskaraz mantentzeaz ari dira besteak beste. Heldu gara amaierara, badakizu informazio gehiagorako sartu gure sare sozialetan edo kuskuxatu gure sare sozialak, webgunea. Eta, kokein talde ibartarraren abesti berriarekin, bidean goaz abestiarekin agurtuko gara, ongi izan.